Bueno, urrengo aukera huts egiten berri SMS bidez jakinaraztekoa da. Botoi hau klikatzen baldin badugu, leiho honetara sartuko gera. Esan leiho hau erabat berdefinitu dugula, aukera gehiago ditugu oraingo honetan huts egiten zerrendak lortzeko. Lehenik eta behin hemen goiko atal honetan filtra ditzakegu huts egiteak edozer dataren araberakoak, hilabete honetakoak, aste honetakoak edo gaurkoak diren huts egiteak bakarrik. Defektuz, falta mota etxeratuak bakarrik zerrendatuko ditugu, baina beste falta mota batzuk ere aukera ditzakegu. Adibide bezala hartu dezakegu hauxe bera, check-in hau aktibatuko dugu. Ikus dezagun kasu honetan gurasoak SMS-ak aktibatuta dituen ala ez. Klik bikoitza egingo dugu hemen eta ikusten dugu kasu honetan aitak SMS abisuak aktibatuta ditula eta mugikor bat zehaztuta duela, eta aldiz amak kasu honetan ez. Beraz, teorikoki behin SMS bakarra bialdu behar luke aukera honek. Orain egiten duguna da esan nola jakinarazi nahi duguen bidalketa hau, SMS bidez edo posta bidez. Eta ondoren bidali SMS botoi honi emango diogu. Eta berriro ere inika SMS modulua abian jarriko zaigu. Hementxe oraintxe filtratu dugun huts egite horren erregistroa. Konturatu 4 krediturekin nabilena momentu honetan eta bidali egingo dugu. Esaten dit bidalketa zuzena izan dela eta 3 kreditu gelditzen zaizkidala.